Endaiarra naiz eta pasa dut bizitza beti militatzen mugimendu antikapitalistetan eta ba iruditzen zait beharrezkoa zela ba holako eremu batean parte hartzea, bai laguntzen eta hola aldarrikatzeko mugimendu antikapitalista martxan dela eta erakusteko ere munduari ba kontra gaudela G7aren proiektu guztiari eta baita horren atzean dagoen munduaren kontra gaudela ere. Azkenan hemen antolatzen duguna da lotura bat baita bai Euskal Herriko eta baita Bretainiako zadekoekin lotura eta hemen da erakustea internazionalki badela olako lotura bat antikapitalista eta badela olako elkartasun bat ere eta hori adiraztea. Maitena deitzen naiz, 30 urte ditut eta Azkainetik heldu naiz. Ezin nintzen etxean egoten ahal, jakinez munduko 7 gizon poderetsuenak hor zirela haien gauzak egiten. Ze garrantzitsua ikusten dugu horrela sareak egiteko, sare azkenean ideologia edo antikapitalista eta desarrollista eta bakigu ez. Eta gailur honen kontra jotzea ikusten dugu garrantzitsua horregatik gehien bat. Ikusten dugulako seguruenik horrela egun hauetan egingo diren tailer eta ekintza guztietan sare hori lortuko dugula, ez dakit. Bai, hori eta kapitalismoaren aurka ere saltzeko eta bailuron kontra gaudelako eta garrantzitsua ikusten dugu hemen egotea eta hemen batzea gaude leku askotako jendea eta Ikerrek esan duen moduan sareak lortzeko edo gortzeko.